Alexandrine Pinet, La Haya 1885, Murzuk, Libia 1869. Holandar familia beratzeko alaba, bidaiari nekaezina, Saharako basamortua gurutzatzen saiatu zen lehen emakume europarra izan zen. Gaztaroan, bere gurasoekin Europan zehar bidaiatu zuen. 1856-ean joan zen lehen aldiz Egiptora, bere ama alargunarekin. 1860-ean, Nilo ibaiaren iturrien bila antolatu zuen esplorazio bidaia. Puri-purian zegoen, aintzinetik zetorren esplorazio helburuaren lorpena. Nilo ibaiaren iturria zein zen jakitearena, alegia. Barton, Speke, Baker eta garaiko esploratzaile nagusien izenekin eta bidaiekin nahastu ziren Alexandrine eta bere ama Harriet Tine Afrikaren bihotzean. Samuel Bakerrek Gondokoron ikusi zituen eta erotzat hartu tamaina hartako espedizio erraldoia antolatzeagatik. Hiru urtez luzatu zen esplorazioan, ama eta bi neskame europarrak hil ziren, eta Alexandrinek amore eman zuen. Baina etzen bere herrialdera itzuli. Lau urtez Mediterranean zehar ibili zen itsas bidaiak egiten. 1869-ean, Sahara gurutzatzeko espedizioa antolatu zuen. Bere aberastasunagatik berriro ere handiegia, 200 pertsona eta hainbat tonatako karabana antolatu zuen. Bidaian 6 hilabete zeramatzatenean, Tuareg talde batek erasotu eta bertan hil zuten. Alexandrine Tineren gutun batetik hartutakoa. Hemen, Dinka mendietan, Jartum hegoaldean, ikusi dut lehen aldiz esklabo salerosketa. Sekula ez nintzen honela harritu eta hainbeste ikaratu. Mundu guztiak bezala entzuna nuen, esklabo karabenen deskribapen asko irakurriak nituen, baina ez nuen trafikatzaileen ankerkeri eta zinismoa ezagutzen. Beltzeiztari, herri eraso eta erreketagile eta aurkitzen duten guztia, suntxitzen duten eta ehunaka beltzen ematen dituzten, sasi zaintzaileak dituzte, arabiar eta europar trafikatzaile horiek. Ibai ertzak orban beltzan diez estalita daude. Inguratu nintzenean, bata bestearen kontra zapaldutako beltzez osatutako oldea ikusi nuen, zelatatzeko errazago izan zitezen. Denak biluzik zeuden, eta gizonek mugitu ezina izateraino pisatzen zuten abeskaz, lotuta zituzten burua eta lepoa.